Tarea ahoan, ezin ditu diskutatu Zutakoan, hanka eta eskuetan Gorputzean dardara Nire bihotza taupaka Aiertzera doa Elkarrekin hortzadara Margotu dugunean Ispinuan nire izena Idatzi duzunean Irratia piztu eta Donu hau entzutean Begietara begira Hauxe nahi dizut esan La desactivéis por aquí luego, ¿no? Qué rico los chorizos parrilleros. ¡Todos! ¡Los chorizos parrilleros! Qué ricas las salchichas a la brasa. Las salchichas a la brasa. Qué buenas las chuletas de cordero. ¡Vamos! Las chuletas de cordero. Qué bueno es este vino de garrafa. Va, ¿cómo? Vale, ahí, ¿cómo? Siguieron con el fuego. Menos, dale, ya. Las secuelas calientas se calientan y no pueden esperar. La barbacoa, no me gusta. La barbecue, ¿Cuántas grabaciones hay?
Infinia o enfoque tiene hondo público. Habla en Siempre que vuelves a casa, millas en la cocina, madrugada de harina, con las manos en la masa. Niña, no quiero platos finos, vengo del trabajo y no me apetece pato chino, a ver si me alinea un gazpacho con su arte y su pepino, papas con arroz bonito, con tomate, con chifrito, caldereta, migas con chocolate, cebolleta en vinagreta, morteruelo, latón con grelos, bacalao, y un poquito de Chiquillo, que yo hice un cursillo para cordón bleu. Eso ya lo sé, pero chiquilla, dame pepinillo y yo lo remojaré con una gotita de ojén. Papas con arroz bonito, con tomate, con chifrito, caldereta, migas con chocolate, cebolleta en vinagreta, mozzarella, latón con grelos, bacalao, y un poquito de
One, two, barabadú, ¿qué tal lo llevas tú? Ding dong, ponte en acción, verás qué sensación. El movimiento se demuestra andando y el cariño cocinando. Entzuten da? Libraia espero nuen, baina bueno. Ongi etorri denoi, eskerrik asko etortiatik. OLR-ko 12. edizioa, 11 urtean injakoak, eta hoxe eskerrik asko nahi etortiatik, eta parte hartu oso nahi baita. Bueno, pandemiako ixe 2 urte honain ostian da gero, placer bada zeuei hemen eukitia, eta placer bada edizio hau aurrera eta lizatia hola. Así que, berriz eskerrik asko. Bueno, etorri zein danoi, lehenengo, bueno, eskatuko hori, apur bat konportaikia, betiko moura, lo justo, ez dago esan biharrek, maskarillak euki, txistu ezin, aurkezliai eta alako gauza. Sobra beteko zuen, así que ez da problemaik. Eta, bueno, honekin hasiko ga, buskat aurtengo dizinua izan dana esplikaiten. Aurtengo gaixa sukaldia izan da, eta objektu bat emuixako talde bakoitzari, eta laburmetraian objektu hori agertu izan. Objektua aurtengo kasuan kaltzadore bat izan da. Neurri honek, bueno, honeik aparte, laburmetraiak euskeraz izan bizian, 10 lekuko lista batetik 2 leku agertu bizian gutxienez, eta iraupen zehatz bat eukideen, minutu bat eta 3 minutu tartean. Ixa talde danak sartu zai, bat kenduta, urtetik urtea zifra hori goten dabil, así que oso pozik horrekin baita, eta hoxe. Eta, bueno, laburmetraiak emitiken hasi aurretik, hoxe buskate dinamikia esplikauko. Ni nahi segun bihar hemen txapia sartzen indefinidamente, así que lasi. Emitiuko kortuak, 3 tandatan, hau da, 3 korto emitiuku, gero deskantzotxo bat ingu,
eta bestei. Eta hola, danak amaitu arte. Barruan sartu dian korto danak ikusiku holaxe, eta goixan zauzeinok, dakotzue aukeria zuen gustukoena botaiteko. Hor zilatan dakotzue bai arkatz batzuk, konpartidu, ez duzuela nahikoa, hau ez daikea. Eta gero papel bat baita botu emoteko. Korto danak emitu guztian, hoxe, botu jasoko dira eta horrekuentoa pasako. Hoxe, lehenengo 3 kortuak esplikainen hasiko da. Hasierakoak, mitiko bat edizio honetan, pictures izango da. Eta hoxe, eurak ekarri oskuen laburmetraia izan da oroitzapena daztatuz. Urrengo ikusikuna, talde Barrixea da. Uliak Gora Zinema, eta euren lana, gehiago joergan enfokauta esangu, janpasa izan da. Eta 3. ikusikun laburmetraia, txitak taldiana izango da, eta euren laburmetraian izena ETS izan da. Así que, bueno, honekin, gozatu. ¿Qué pasa, Masterchef? Oantxe joan maman baserrira inspirazio pixka jasotzea. Ondo xauki ba, gero feixen ikusi betu kortaz?
Jein umishaik, aixatuk? Txeixat, torrikok. Ez dute okoi? Baxatuk? Baxatuk! Atzenean amak, edo eskurteten? Behi. Hostia, eta hori? Simazioa, horrek ez dut jodatzen dute xokaten. Teo doke lantxe magispenko ekotela. Taina emeo. Igual xo, vamos korga. ¿Y ondo? Oye, ¿qué estamos haciendo? Vamos a hacer jatea. Vamos, sí. Choripara. Opa reala. Me jodas. Tain, zein goxo? Ikin gukeranik, oi inbizuat. Oi inbiak? Kokote nion hau zurekin. Ostia, ama! Hostia, hau zegin xau, nahiko hau zukizuet. Eta kutsaiak? Zoren gozo historikoa? Txagal, barru! Gabon eta ongi etorri Euskadi eta Sukaldeako final handira. Atzenengo txampa hontan, 3 talde finalistak bata bestean kontra arituko dira. Hondarribi, Lazkao eta Oñati. Talde bakoitzak ordu bete eukiko dau euran herriko plato tradizional bat sukaldaketako. Sorte on 3 finalistoi. Nikabilloa maitetet, nikabilloa maitetet.
Venga, siga, Bueno, bigarren tandiakin azteko, lehenengo anape talde aukiku, talde barrixa, eta oso lan originala inogela esan bida. Así que, bueno, ikusiko. Urrengo talde barrikik, talde klasikotako batea paseukoa, LPM, beti humorezko eta oso lan elaborako egiten da bella, eta urte hemen nivela horregotia espero du. Eta, bueno, hemen humoria ipaketan dan bakoitzean beti duingi entzuten dan izen bada. Eta hirugarren taldea duingi izango da. Lanak, anapenak, erdoilkaitz izango da, izenak hartu xetela, erkatu. LPM-na Zukilde, eta duingina La Palma jatetxea. Así que disfruta. Bai, pizza bat egin, margarita bat, bare, bai. Joder, berriz be pizza eskatu dugu jateko. Gaur egun jaztuko zineien, ez dako funtzioik. Momentua da zuek, guazen beste lan bat topaikera. Guazen! Zeien duzu hor botata, kolore txarrakotzu. Atzoko juergan patateroenian erabili, eta hemen nau. Zulako zuri zauzen. Venga, jaiki hortik eta etorri lanbila gurekin. Nik ustot maila altuko jatetxetan hobeto tratauko gaituztela. Gaur egun prekaritatean bizi gara. Esango neke Subijana jatetxea hemenik gertu dauela. Goazen! Bueno, eskerrak erabilera bakarreko esan jaua. Aiau gara, hemen bai! Fijo, hemen kubiertuei brilloa daten xauela. Guazen barrura! Onak temperatura baxuan eginiko arrautza lore exotikoz lagundua etxeko saltsa bereziarekin. Hau instalado ya! Baitxi, Andres Lagunak flipa onbia daue. Ze hostixaiz? Ni, sukaldeko influencerra. Zela? Ez dakotzu funtziorik eta. Baina nobedadia naizen ez follower pila badakot. Eta gaur egun hori da importantiena. Ofketi, riagoazen hemendik. Panorami ikusita beste herrialde baten probiaku. Joder, maletia kriston pixua dako. Venga, busa galdu biola! Joder, urralde busartu zen. Txorrada gutxi, eta guazen maleta jaletia. Ondo inju hona etorten, etorkizuna txinan dau. Hori! Barkatu, baina gu gara hemengo erregeak, alde hemendik. Oñatir etorri gara munduko fenomeno kulinario berria ezagutzena. Sukaldearen mundua irauli duen pertsonarekin gaude, Joan Kaltzategi. Kaixo Joan, nolatan Zukilde jatetxearen ideia berritzaile eta apurtzaile hau? Bueno, ni sukaldari izenez betidanik, baina ez nengoen gustora egiten nuenarekin. Zerbait aldatzea nahi nuen, baina ez nekien nola. Baina orain zure jatetxeak 3 urteko itxaron zerrenda dauka.
Kontatuko diguzu nola lortu duzun? Lagun min baten heriotzaren ondorioz piztu zitzaidan argia. Lagun hau gehien nahi zuena egiten zendu zen eta honek hausnarketarako beta eman zidan. Muturreko plazeraren kontzeptua ardantzat hartu eta sukaldaritzan txertatzea erabaki nuen. Jendeari bizitzan probatuko duen jakirik onena ematea, alegia. Bai, onena, superezina, azkena. Mundu guztiak esan beharko luke aukera esperientzia sensorial magikoa bizitzeko. Joan Kaltzategiren Zukilde jatetxean gaude, bezero batzuekin. Nolatan animatu zarete? Bueno, bizitzan behin inbiarreko gauza bat dala uste du. Azkenian, Everestea igotia moan edo jargira fatia moan, ez? Inbiarreko gauza bat da, eta hoxe, probaitia gura du. Gaixa sukaldia guztia, ez du zamurra, zein goxu, Etxak zamortio, etxe isatia. Etxe jatia, etxe edo, bale? Zein zuan, ba? Zimaz, bakik, hemen basuria atezateok. Venga, chavales, a tope, venga. Ongitoria jauna. Gora! Ta platua! Altu! Hemen alta kopina egitezu! Saltxitxak Alemaniarerara, arrantza irabiatua, zoriontasun zipriztinekin. Itxasor naudun zurrupakia, basoko fantasia eta frutu kitzikagarri mamitsuarekin. Madagaskarreko orein albinoaren garun okela tartarra. Oliba izarren konstelazio kolosala. Barkatu txef, kurrikuluman gazti etorri da, atiendako zuitxoiken entrevistarako. Vale. Ezkerrik asko. Vale. Ez. Hemen bakarrik alta kozina. Kritiko jauna, zer betutxetu? Gure restaurantia. Kritikoa? Mira, kritikoa. Kritiko hor xau. Bueno, potente aurtengo edizioa,
Bueno, hurrengo hiru taldeak, pixarraka izango da lehenengoa, euren lanan izena pixarraka izango da baita. Nola lotu dauen hau sukaldiaken ikusiko. Hurrengo taldea baltzardi talde izango da, eta euren lanan izena zu aldetik aldea izan da. Eta sukalde hitzan inguruko reflexio bat planteo duzke, oso interesantia. Eta azkenengo taldea OIT izango da. Eta euren lanan izena gure gastronomia. Nun errezeta interesante bat planteatzen dugu. Aurrera. Eta, nogi zuen zaitu da, ez? Bai, bueno, baina etxu hori guztiko berroa, hori beste model gondak hori. Errazioa da, nea daitea zeitu betorri, barra daitea betorri. Hoi da. Ganotu txat, ingo xu, kalamu ekarri bat. Txankamua? Desagreñase, mi paseo y eso, desastre, Izan, bai, apoietiko zeo bakok? Noski, etxo, hauxe, hartu dira. Ostia, eskarri asko. Bai. Iba, perejil honean flipau enbero, bi horra pegetzen dixo. Benetan? Iba, de puta madre kosinaitzeko, no? Pentsatu segula Masterchefen hola, punta itxia. Ez, hori netako entot dixetuk. Iba, gauze hau? Bai, eta nun. Bas Culinary Centerren, uste bat. Bai, hostia, bai, igual. Punta, bai. Bai. Venga, anima. Listo. Apa, bai. Hau da, Bas Kulinariko txabalketa. Bas Kulinari? Ez, hau Bas Urinari Center, no? Bueno, igual que apuntau, irakitza barte. Venga, ba. Segi batzu. Vale, eskerrik asko. Euri. Ongi etorri, Bas Kulinari Centerreko 48. txapelketa. Pixarreka txapelketa. Bueno, tanoak dituen legiak, arauak eta pixaganak, orduan hartu zuen lekuak, jan zerbezak alde batea eta txixa ikea. Zingo nioa, no?
Ez da ikatzo ze pasautxagaien. Gozalesteko betiko pasiotxuan mendikit Zumalakarregik idatziako liburu bat opainuan. Bai, zehai, Zumalakarregik pauinuan. Eta ze hostia jartzen eben ba? Antza danez, Euskal Gastronomiako lehenengo liburu badok. Eta paraize, tortilla patatan arrastro ipetxaukora. Eta zer errezeta agertzen da ba? Mitxoi, hemen kuenta. A ver, markauñoan bat nahiko ona. Bixau, patata gixaua karlista erara. Bueno, badaik Zumalakarregi karlistia zuela. Así que, isuan, kriston errezetia, ejerzitu da nahi jarra juteko. Goxu? Venga ba, bai, ose. Bai? Ba. Venga ba, berzein bidan, guazen etxea. Guazen. Eta hona hemen, errezeta. Lehenik eta behin, Arabako patatak. Bigarrengo, Ibarrako piparra. Barkileroari mangautako azena isua eta marihuana biharrian porrutxo bat. Dana zatitu, eta listo. Gero, osagai berezia. Eskertian baten eskuineko begia. Horretarako, kaltzadoriakin, tak, begiatera, eta gorde. Bigarrena, Isabelino baten garuna. Beharrezkoa izango da lobotomizatzea zure anaitxoa. Oksipitalean golpetxo bat jo, burua zabaldu eta pikatxo batekin itxaron eskena lekua egin garuntxoa ateratzeko. Eta gorde. Urrengo pausoa guztia daukagula oliora bota. Troskako ura jarri eta begitxoa eta garuna sartu. 15 minututxo sukaldatzen eta listo! Kriston pasuriaok. Dau? Hama emitxata dira, eta azkenian janari ikonean jarratzeko hoxe dok. Egunon, Isabel, taberna? Ba bai, nipe leheno jangonan pintxo bat tortillana hori baina. Baina, bueno, urrengo 3 kortota pasauko gara, azken aurreko tandi izango dela, han gero botazioen biosonak fanak horreien izenakin baita, gau eta korreieko. Bueno, urrengo taldea frakamotzak onena dira taldia izango da, eta euren lanan izena Sukalde hemendik izango da, nun gau pasero baten iztoixe kontatzen du. Bigarren taldea, Paramount Comediak taldeana izango da, eta euren lanan izena Goiene Sukalde. Nun Goiene telebistan anekdotak kontauko egin. Eta azkenengo Gero Pentsoku Productions taldean Foodtuberra lana ikusiko. Beste talde mitiko bat, OLR-en. Eta Sukaldeari baten sare sozialekiko dagoen erlazioa kontatzen dan historia bat izango da. Así que bueno, disfruto. Bitxukito, bat zuretako. Hermoso. Bo, ikze, ez da hoki txerika latinda ya, flanen hendi. Makarron. Zer du dia honek? Alaba, ama, Sukalde bilanoia, makarroiak itxeko. Zer? Alaba, ama. Zer? Sweet home, Alabama!
Ni. Santi apura motza bada, hori tragaikia, Que gustito y que placer ramar en la cocina. ¡Ah! ¡Caca! El juego del bacalao al pil-pil. Pantirulao, plato combinado. Pantirulao, plato combinado. Mesedes. Yes. Munduan egoian sukaldean egin da. Bat desentia topauez. Eta ate hori? Y guradón que es en polvo. Bueno, escandalizo. Sartan urgutza disgustuakin. Jarreneko sonat urrengoako sekuritazo horreitako batze okupia, ola itxura txarrakin gainea. Bueno! Gu ere kantari gabiltza. Apainati! Omegako titula isa joko isa gute zoi. La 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 la. Ez bazarri. Goienez uloa xoia. Zarramarren ungitzan diru ara eta etxo nazia puntua egiten. Hoi, fan hemendik kendune paetik tekarri ganozko programoan, eko la puta. Vale, enseñatu nes. Nire representatiena, aldon praktikizan dituko. Apa, niko ere. Ikiso genotakin, ze ikiso frakapotztan. Oiena oso gaizki xabe. Kantari media etxok funtziona ditu. Lasai, nisa guaz soluzio. Libre zaoz? Zuere biharren gauz. Bene, brak. Bene, txikote. Nik etxetak erozik eskura duten. Arazoa esaku. Esaku protagonistia, nik ez. Nik azte buruan kuadriako bazkaitxako. Karika. Ez izan behar, baina igual ideia hona doka. Zer doka, zukalda izan izan arrala, zukalda hipototu abitu. Lasa, hemen haude. Tekala da, señor. Kristonak. Hori sartzen du hemen eta kozina kreatiba egin dut. Zer doka, bizan pauri horik etxixi markarrik puta batzuk egiten bez, emuteixo gau pasa zatzakela. Entzudok zesantzak entzure malo, ne? Bai, entzun bat. Baxe itxazen, goxa. Kaseola zarteko xa. Zela xera da zintu handiak. Menuen asenean plana da geratzen da. Aire, eta zen bizu da. Ia izatekoa! Zexako zailekoa? Okela, xako. Bai ez dakiz zein, YouTubeen jarraitzea gehiago lortzeko. Ba, modan dagoena, Kilometro zero, slow food... Ba ez da idea txarra.
Kaixo, ongi etorri nere sukaldera. Gaur bertako osagaixekin preparatutako plater bat ikera goiaz. Badakitzue, emon like eta suscribiu nire kanalera. Kilometro 0. Nere etxetik 100 metrora. Hori da benetako kilometro 0. Hemen bertako eskurrak. Omega 3 aberatzak eta fibra askokin. Komunera fateko onenak. Slow food. Hori da nere filosofia. Poliki poliki. Prisa barik. Etxeu proibita gorondeixa batzeia, Igualdok! Orbelan esentzia. Goroldixan proteina vegetala eta gainera veganua eta gluten baia. Osagaixak, udazkeneko hosto eta koloriak, bertako eskurrak, goroldixa, fresko-freskua, berde bizixa, kipulia eta beherakatza. Zazpi gaitzen kontrakoa. Eta platera borobilketako dultze piti bat sartuko xau. Hortarako, platanu egokixa. Baina hoi ez token nengua. Hostia, xaok. Neri, zugelduan indiako sukaldaritza guztairixat. Txup-txup, slow food. Hau behar moztu, Horrek itxura eskaxaxakok? Honek, tranqui. Eta hemen dakotzue gure gorko plater ederra. Kilometro 0. Moztu, hau txogateik, Ta hori ze? Hoi, holakotan Amazon. Ama! Egun ama, ze karri ustazo? Hori askua, kurrixekin? Egun like. Te gusta. Etxeko janai emokuek ez dago. Bueno, azkenengo lau kortota pasauko da. Lehenengo kortua Hangover taldean izango da, eta euren lanan izena Jangondo izango da. Bueno, eta sukalde errezeta bat kontauko dago. Urrengo taldea, Patxanga Productions izango da, nun Dana Barru lana orkestuko eskuen, eta Itziar izeneko neska baten historizio kontauko dago, kuadrillako gaia feixik. Urrengo Xup taldea izango, eta euren laburmetraian izena Zeose da. Eta hoxe, Zeosein jaue. Eta ikusiko, zer moduz. Eta azkenengo laburmetraia, nola honek azkenaian hemen lau sartu du, lehen hiru esan du, baina, bueno, kasuik ez. Txantxigut taldean izango da, beste talde mitiko bat, eta euren lanan izena Sukaldari. Así que disfruto. Ikusetule guzti-guztiok ebitxeko foñatiko kioskuan eta gaurkuan astero bezala menut zoragarri bat preparatu sukalde ebendik epa horretarako dakitzu ebetik ekartu dula bat emat gaurkuan Markel J.K. diko gurekin. Sartu Markel, etorri! ¡Televisión! ¡Manipulación! Bueno, lagunak ikusi du gaurkuan ze osagai biun sukalde ebendik egiteko, Markel, zerak ikasen gara. Lehenengo, plastiko potentea, plastikoa, lema potentea bat, eta boligrafo orgánico, errezikletxe. Bueno, ikusten oso Markel idazten hasiko da, honek denporatxo bat gura dago orduan, bere alaguetako gara, bale? Bueno, lagun
prozesu luzaten ostian, Markelek idatzi eusko ere lebatxua, eta oin erakutzik lehenengo osageia bako dira. Sukalde, ebetik. Bueno, lagunak, lehenengo platu inago, bigarren emia favora, Markel! Ze osagai bigarrenerako. Ja, bueno. Guardia Civil, zer nabil! Eta entzuteko erdeaz bai, que se jodan! Pico, leto, feo y majeto! Ba, entzuto txero, ba, komplikau barik! Hijo de puta! Hijo de puta! Bueno, lagunak, menua preguntako oin, guazen probaitxera! Postria! Galletak! Bueno, lagunak, oraino gaurko programia urrengo astiago etokora beste menu zoragarri batekin. Bizibozen, zelain sinpa, oso samurra. Jo! Zona, tío. Aupa, chavales. Oso. Jaso mensajea. Urbixen sozio dilego. Urbixeko sozio dilego. Ni pausuko naiz. Gaurko herriako bazkaixak. Torri. Kusiko zezean ona. Bueno, ondo etorri nire bigarren etxera. Nire kontrakilu. 16 euros. Caña a la cocina, a lo que hay que estar. Akorratzen azara lengoko eguna pixa bat ezanaren ez ezamana ura zen momentuan bazagen duna. Bapo jantxona. Makarreak gatzaik, tomati aparte, vaya puta basura. Eina eta goixak, mola petzaitxak, flipa unxo. Lamentable agarko bazkaixa. A ver, ez da mako ez. Izara, kutxa bajatea? Nurekien izan da espezialtxua. Nik arinua dakot. Igual lagunez aldatu biot. Entzan biot. Gaurko historikoa. Gatuna? Azuek da, horrek barriako nostan ez, ojalá ditzako telefonia. Diru laguntzena. Ni adorotzen, ez dira, txuri adorotzen. Bale, gero, beste gauza, diru laguntzak ja lotuta dauz. Bai, zemazioen dira dokumentu horrei udaletxean entzera gota. Ez hauzta, salari proposatu dutzen mahatzeko kaletik. Mahatzeko zehose, baina gaztetxetik. Zehose egiteko. Zehose. Osa, en general, zehose egiteko. Ez que horrek lotuta, idatzi ez da itxositatik, jaixetan zehose egiteko.
Ba, Maiako moan, bialdo bilako rego. Maia totia? Amaia! Amaia! Horrein zeo zeitiko? Zer ama? Baina inbiak zeoz. Amaia zeo zeitiko? Ja, eta zeo Zein amaia eta lindo batzeko kale. Bueno, nik uste antzerrixan egia ez daula funtzionein. Beste jogi bat topa hau. Ez da jogi zamura ez? A ber, izan apurrak derreta bagai. Zue? Zuze, ez da janari bat. Baina ez da zuek bako jogi barrexa. Zelak joi, a ver. Zein da ondorioa? Zeo zen, en general zeo zen. Zeo zen, errezeta mara, ez eixo da. Zeo zen, izan mara. Esan zeo zen. Vale, atuna? Bai. Kaixo argitxu, bakotzu betikoa? Bai, hilda bat, gorrixa, goxo-goxua. Begira. Joe, perfecto. Vale, orda zu fan zillerora. Bai, ontsa. Bale, eta ordua zeta ja gurako zeke? A ber, apuro du bixoa marrabiot, orduan, bakotzu 39 eta igual 3 ere nola. A ber, rantxo behiratuko zut. Hartu. Boa, perfektua da, Foto jonen dauz bestiak, ez? Bai, guazen behin. Ja? Danak. Danako! Puta madre. Zuek gabe, gauzatxoa. Ze, gaztaia ez da idiazabal. Tokioko da. Xupe, lehen lan gastronomikoa. Peña, erreusaina dago. Hostia, kutsaria! Batxoski. Hombre, kaixo, zemoz? Bien, zemoz. Hemen, neskalaguna ekarri dut, hau da, eta etorri gara oinatik ustera, gaur lehenengo aldixa etorri da, eta... Giro bega proposarako zeu gaur. Bai, gaur oso hona da. Nora zoi ezei ba? Bertzira da aldera. Bale. Eta euskera, zemoz iken doan? Bueno, hortxe gabiz, ikasten apurtxo, baina kasiko. Poliki. Pasegi, bale? Hala ba, agur. Ufa, telefonoz deitxu bat inbixu bat. Zukaldare, beste bat gertatu. Gaur ikasi beharrekoak. Lasai egon, menu apartakuta. Lasai egon zu, laundu nik. Venga, egarra dauta. Sartu jo kalzailekin. Zalo ondo, zalo eta eltzi. Juan ez da esaten, oinatin fan esaten da. Korrika ez da esaten, oinatin atxintxika esaten da. Itzegin ez da esaten, oinatin berbain esaten da. Zait? Hola, azkenia dana jando, ono xauan? Ez txauan nahi, nona. Txorizo moturtxo bat baleko,
zelako majua gana, kanpokoekin oinaten. Gaina pagau biharrik beste beuki. Bueno, oin momentu itxo bat eukiko zue, oin arte ikusi zuen korto banan artean zuen favoritu aukeraketako, eta gero zuek fan botuak alde batea pasaina. Bueno, botuak jaso ostian, kanpoan gehatuan taldean bideoa jarriko da, Kalabasa Productions taldeana. Euren aktore principala fansanetik momentu txarra pasau daue, aktore nagusixan sarixa bi aldiz bakarrik eta daue, cabrones. Eta, bueno, bideo honen ostian ikusiku aurreko urtetako bideotako momentu honenan konpilatu iso. Lan asko dago kontaikia. Eta, bueno, ba hoxe, honi. Gaurko saioan munduko chef famatuetariko baten historia kontatuko dizuegu. Batzuentzat gastronomiaren aita, beste batzuentzat kasu anekdota.
Saioan munduko chef famatuetariko baten historia kontatuko dizuegu. Batzuentzat gastronomiaren aita, beste batzuentzat kasu anekdota. Maite, denborazko goiaz batera. Nirekin gure suskondu. Moztu, itzi, honek etxoen emuten gaba?
Hau izan bida, Day for Night, la noche americana, a lo Truffaut pelikula moan. Egun bideu gaba, eta honek ez da guten ez gaba ez esebe. Itxi diaframia, o zabaldu, o zehose. Baina zehosein, jode. Eta nek kafia ze, batoz o ez datoz? Zazpigarrena. Gustatuko litzaizuke nirekin ezkontzia. Bostu! Zeitu nik hemen. Bilbotik eta horren korto puta horietera, ez dute bateko horratzen, eta tipa honekin, ze pentsatzeu dala, tipa jota sobrak duguta daue. Ai, la leche. Zortzigarrena. Maite, denborazko goiaz elkarrekin. Gurozu nirekin ezkonketia. Bostu! Behatzigarrena. Bai. Mostu! Mostu! Ke puto flipau den tipo hau. Plastiko sarroneaz gaba hile mugan grabaiten. Hain zamurra danean gabaz grabaitea. Ez que txaune, puta idea. Ogota bi. Maite, denborazko goiaz elkarrekin. Mostu! Zeiten den zerbeza horreko bat. Atzo, Sharon Stonerren kontzertua larri izan zona nahetzi. Ta total, alperrik. Ezkerrak broken legazi jode bela, aurretik bestela. Ta aparte, 3. jagerra oso sobra. Ogota zazpi. Maite, perdida, zertea. Gurozu nirekin, ze hostia. Mostu! Berrogota bost. Mostu! Maite, denborazko goiaz batera. Mostu! Zer da bitzonek? Zikaba Amerikarra iteko filtro urdina bia da, ez filtro berdea. Gaurko saioan... Bueno, arazo teknikoak. Bixar animau, sare sozialetan ikusteko, saiatuko bideo ondo igoten. Así que animau eta bota biztazo bat. Bueno, oin premixo eta pasokoa, baina horren aurretik eskerrak emutia bai ikuste etorri zain danoi, bai parte hartzaile danoi. Eta bai udaletxe beia Santanako lokala jaetetik. Bueno, a ver, aurkezlian kalidea berain jau. Ez dago nik, gauza diamora, josun esperientzia faltexea toltza gainean, eta ez dago lekitxoko asento sexy hori. Baina, bueno, esan inbida, zuen bideoan kalidaiak gorain jauela, eta urtetik urtera ikusten den gauza badala, así que zoriona benetan, eta... Eta, bueno, animaitia urren urtean be parte hartzea, nola ez? Hori bai, parte hartzeko urren urtean, edizio aurra eta bida, eta antolakutzan geota jente gutxi guaketan da. Aurtengo edizio aurra eta bateko 5 pertsonan artian eta da, así que txalo bero bat, pasku. Cerveza o Pascu, Andoni, María, Peros. Así que échalo verán, deseo ya. Eta animau antolakuntzan sartzea, eskertuko da, eta benetan urrengo urteko diseinuak aurre eta bateko biharra dago. Bueno, urrengo presentako jut epaimaikideak. Así que, eta egoten baldin mazoia zei. Miren maniaz dako. Txalo bero bat, eurei beia. Lana etortia
Iltze Ampuria, Itxaso Pol, eta Aitor Rabaro. Bueno, eta beste baik, premixo eta pasoko da. Lehenengo premixoa aurkezle honenan izango da. Ez, ari ez. Bueno, Aitorren da, esan. Ez, lehenengo premixoa antolakuntzak emungu, urtero muten duen premixoa da, eta dau geixo orientauta objetuan erabilerari, ez bakarrik erabilera originalei, baizik eta historian zela integrau dauen, eta zer relevantzia izan dauen historian bertan. Eta premixo hau, ANAP taldea emutia erabaki du, zorionak. Oso originala pentsaixako objetuan erabilera eta zela erabilio zuen, así que zorionak. Igo, eso lo trato. Eta batia, Zorionak. Ahí va. Ahí va. Zorionak. Ez dakit mikrofonoa igo duen, euren dako. Ez dela... Baina igual da. Eskerrak euren partet. Oin... Urrengo sarixa Aitorrek emungo dau, Tiago sarixa aktore lan honen nahi. Así que... Bai. Egitako, Bueno, aktore honenaren Tiago sarixa, kolore, ahotsaren kolore eta entonazioarekin jolasteko erakutsi daren adibidea eta aurpegirik gabeko pertsonaia bizidun eta sinesgarri bihurtzia etxeik, aktorerik onenak, neska eta mutil, ANAP taldeko aktoria. Oin zu baita! Romia dela ditu. Bueno, urrengo sarixa publikoan sarixa izango da, eta arrazoiak demokratikoak dira, zik ez da besterik. Eta urtengo publikoan sarixan irabazleak Ulia Gora Zinema taldea izan dira. Zorionak. Gora. Eta bueno, irabazleak gero akordau fotokolian argazkixak eta batiakin, Ez da balixo zuzenean da barneta batia. Ez auketan gai. Zorionak. Puntuz. Bueno, bukaketako, hiru laburmetrai honenan sarixak emungu. Eta hirugarrenatik hasiko da, gero bigarrena eta lehenago. Hirugarrena Itxasok emungo dau, hirugarren sarixa. Bueno, Iberia Polizia izateatik,
umore eta hitzkoko inteligentekin lortzeagatik dana, aktore danak maila honean ukitzeagatik eta orokorrian ondo bukatutako ideia eta kontzeptua izateagatik, hirugarren sarisa duingi taldean izatea. Ez lobotomizau. Eskerri asko, ez ezken mikrofone beste mute, baina eskerri asko da nahi, eta suerte egongo bien revision. Bigarren sarisa gurutzek emongo dau. Ideia eta kontzertu politiaz gain, visualki oso korto potentzia pentsatutzaku, hortaz gain baita destakatu administrapena korto honetan oso zainduta dagoela momentu danetan, eta montajia be oso garbitza dalako, epaimaiak adostu du bigarren sarisa LP dendako. Jo buruakena. Eskerri asko, jarraitu hola benetan, gaztiak puta madre, eta horrek esan dago man, urteko seguramente antolakuntzan laguntza abiaku, nire guztot prest dagoen ez Eta bueno, azkenengoa, lehenengo premisua. Zen. Lehenengo premisua Mirenek emungo dago. Lehenengo premisua eguteko baloratu du gehien bat ideia, proiektuaren ideia, eta ideia horrek transmititzen dauen kritika soziala, ez? Kritika sozial bat utiko gaitasuna eta baita ere garatzeko, proiektuan zehar garatzeko oso originala iruditu zaigu baita ere lan hau, eta azkenean gu geratu gara mezu batekin, poso batekin lan hori ikusita bero. Humore puntua ere sartzeko gaitasuna erakutsi dute, eta hori ere baloratu dugu. Eta gero, bizitasuna baita emateko gaitasun hori objektuei, hau da ez pertsonei, baizik eta objektuei, eta hori lortu dute, pertsonai horiek sinesgarria egiten ahotsaren bitartez, ez? Eta lehenengo premisua da, Ana P. Benetan esaten duzu. Talde honek jarri duten entusiasmoa
ez da nik egindako lana konparatuta, Benetan esate dizuet, hauek merezi dute txalo guztixak, hauek merezi dute exari guztixak, eta... Langana behakin jau! Bueno, pare bat argazkietako, bukaketako, lehenengo sarituak espan oso urrun, saritu danakin batea argazki batetako, eta gero parte hartzaile danak igoten basai, ja, kabota, eta gero akorda hau protokoletik pasaien azkenengo argazki da negoz behar. Binga, binga! Eta hoxe anima hurrengo urtean matematika aurkezle ike gura badau, perfecto. Eta bestela, antolakuntza. Juanchu, para baduz, ¿qué tal lo llevas tú? Tintón, ponderación, verás qué sensación. El movimiento se demuestra andando y el cariño cocinando.
Koloretako amesak ez dagoenean, eta ezin doak hartu gaua iristen denean. Saltona hasita egan egiteko gogoa, nire bihotza taupata ailetzera doa. Elkarrekin hankastora buruzpera jartzean, unelean sartu eta urrintzik astean. Itxilorekin pultsera egin dizudanean, begietara begira hause nahi dizut esan. Maite zaitu, maite zaitu, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, gira, gira, vuelta, maite zaitu. Begietako diztira, gabea ahoan, ezin ditut diskutatu, du ikusitakoan, hanka eta eskuetan, gorputzean dardara. Nire bihotza taupaka, ailetzera doa, elkarrekin hortzadarra, margotu dugunean, ispiluan nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta donu hau entzutean, begietara begira, hause nahi dizut esan. Maite zaitu, maite zaitu, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, gira, gira, vuelta, vuelta, maite zaitu. Maite zaitu, maite zaitu, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitu, maite zaitu, gira, gira, vuelta, vuelta, maite zaitu. Gira, gira, vuelta, vuelta, maite zaitu. Este domingo con todos los amigos nos vamos para el campo a comer la barbacoa y nos reunimos con un montón de gente, hacemos nuestro ambiente y una linda barbacoa. Nos llevamos muchas cosas, las bebidas, las gaseosas, las salsitas, las costillas, buena carne, la parrilla, el carbón y el chuleta. La